Atarikoak. Begi bat galdu nuen, ezkerrekoa, 13 urte nituenean. Ama hil zitzaidan, 3 hilabete eta erdian obarioetako minbiziaren kausaz, 38 urte nituela. Orain dela urte batzuk banatu egin nintzen. Ahoberokeria polita litzateke esatea, zernarra urrundu izanaren errua literaturak daukala. Gauza jakina dela, gizonek oro har, ez dituztela gogoko izaten liburuak idazten dituzten emakumeak. Hala dio Marguerite Durasek idaztea liburuan. Baina ez, senarrak urte luzez maite izan ninduen, eta neuk bera, eta bata bestearentzat izan ginen. Hala ere, halako batean, batak bestearen gandik itxaroten zuena jasotzen ezaztea, horixe bihurtu zen gure ontziaren azpiko baga. Orduan bai, beste maitasun hori, idazkuntzarekikoa, jarri zen bion artean. Gureak ondoa jo eta laster, abentura bat izan nuen. Mamografia batean 2 orban seinalatu zizkidatelako eta gizonark niganako ageri zuen jaidurak, hasiera batean amodiotza hartu nuen adeitasunak, berez sentiarazi nindutelako bilatu nuen haren besoen aterpea. Beldurra apaldu nahiak, etxipena estitzeko desesperoak, amorrua gidatzeko lehiak eta arauak hausteko premiak bultzatu ninduten. Eta maitasunak, neure ametzez maite mintzen bai nahi sarri. Tximeletaren egarria daukat, ez dakit ondo ulertzen den zer esan nahi dudan. Oraingoz, bularreko orbanak geldi daude. Gizonaren eta nire arteko harremanak ere ez zuen aurrera egin.